hasiera moduan, edo sarrera moduan datu batzuk bergogoratzea, batzuk igual ezagutzen ditugu, irakurri ditugu, eta oso modu laburrean, berez liburuko kapituloan hori sakonago aztertzen zen, eta bueno, bakarrik kontutan hartzeko immigrazioaz ari bagara, eta datu orokorra emateko, Euskal Herrian jaioak, zazpi herrialdeak kontutan hartuta, 160-a baino pixka bat gehiago garela. Hala ere, herrialde desberdintasunak egon ere badaude. Alde batean, eukiko genuke Gipuzkoaren kasua, portzentairik altuena bertan jaiotakoena, 167, eta beste muturrean, Ipar Euskal Herria, bertan jaiotakoak 160-tik bera daudela. Ipar Euskal Herria jarri dut, baina zehazki Lapurdiko kasua sariko ginateke, Ipar Euskal Herriaren barruan ere oso egoera desberdinak ematen direlako. Hori ukiko genuke lehenengo multzo bat, bertan jaiotako herritarrena. Bigarren multzo bat ukiko genuke berez Espainian edo Frantzian jaiotako herritarrena, 160-aren inguruan, eta herrialde ere kopuruetan desberdintasunak daudela. Datu bat emategatik, kopuru bajuena Nafarroa Garaian eukiko genuke. Espainiatik itorritako imigrazio horren kopuru bajuenak Nafarroa Garaian gertatu edo eman ziren. Eta beste hirugarren multzo bat eukiko genuke, berez, estatuetatik kanpo jaiotako lagunera, 110-tik bera, berez, imigrazio berria deitzen duguna, edo gaur egungo imigrazioa, edo askotan imigrazioaz ari garenean horretaz ari gara. Eta portzentaje horretatik gora, ba, kasunetan Nafarroa Garaia dago. Berez, estatutik etorritako imigrazioaren portzentai bajuena dauka, baino imigrazio berriaren portzentai altuak dauzka. Batez ere Nafarroa Garaiko hegoaldean, eta bar. Ez ditut datu gehiago emango, itzen genezake jatorriaz, eta bar. Bai, azkenean imigrazio aldi desberdinak egon dira, 20. mendean zehar Espainiako Euskal Herria zari bagara Espainiatik etorritako imigrazio bat gertatu da aldi desberdinetan, etapa desberdinetan, eta 2000 urtetik aurrera imigrazio berri batek hartu du indarra, eta batez ere gaur egun imigrazioari buruzko eztabaida horri buruzkoa da. Hau da, berez ofizialki imigrazioa den hori. Beraz, horri lotutaz aipatu nahi nuke imigrazioaren kategoria bera eztabaidagai dagoela. Izan ere, abertzaletasunetik saiatzen da bi imigrazio mota hauek kontutan hartzen, azken finean nazionalismo guztiek bere nazioa marko bezala azpimarratzerakoan naziotik kanpo etorritako guztiak imigrantetzat hartzen dituzte, hori normala da. Baino kontraesana dago, ofizialki batzuk bakarrik direlako etorkinak, baina baita sozialki ere, gainerari gara orain dela marka batzutako imigrazio batez, eta bar, bai, beraz, kontuz aztertzeko gai bat izango litzateke, eta adibidez, estabilizatzeko gai izango litzateke nizuzten dion pertsona batek, adibidez, etorkin izateari. Bai, kanpoko jatorria daukazu, hori betirako garrantzitsua da, hasiera batean bakarrik, beraz, hori kontutan hartu beharko litzateke. Hori aipatu ostean pixka gaian gehiago sartuta, bi ideia aipatu nahiko nituzke. Azken finean, imigrazioaren gaiak harreman handia dauka nazioarekin, nazioaren ideiarekin, nazionalismoarekin, eta bar. Ideia bat azpimarratzeagatik, nazionalismoa eta imigrazioaren arteko tentsioa gertatu daiteke. Estatudun nazionalismoa edo estaturik gabeko nazionalismoaz ari naiz. Azken fina, nazionalismoak zehaztu nahi du, edo zehazten du nazio bat, eta nazio horretan naziokideak daude. Eta imigrazioak definizio hori zailtzen du, problematizatzen du, edo gutxienez hainbat gai jartzen ditu mai gainean. Zut esan egiten txioa beti nazionalismo imigrazioaren kontrakoa denik, ez hori esaten. Baizik eta lanketa bat exigitzen diola imigrazioak edozein nazio egitasmo hori. Eta horrekin batera, imigrazioaren garrantziaren erakusgarri da, imigrazioaren politikak, imigrazioak kudeatzeko ahalmena beti estatuaren esku dagoela. Estatuak beti kudeatu nahi du imigrazioaren gaia. Zaketa dibe bat jartzeagatik,
Katalunian, ez, estatutarekin gertatu zena, nahi zuten kudeatu imigrazioa, baina hor segituan hori hainbat gai moztu zizkieten eta hori izan zen horietako bat, bai, gestionatu itzak ez dute hainbat alor, baina bueno, imigrazioa berez estatutik kudeatu beharreko gaia da. Eta beraz, estaturi gabeko nazioak kokapen ahulean egon daitezke imigrazioari dagokionez. Izan ere estatuak gestionatzen badu, etorkin iristen den ere mura, ba, bere lehenengo harremanak administrazioarekin izango dira, estatuarekin izango dira, eta horrek ondoriak ditu ere nazio egitasmoari dagokionez. Hori izango litzateke maila politiko batean, eta maila sozial batean ere, finean imigrazioa aztertzeko dugu kontuan eduki beharko genuk ere gizarte mugikortasunerako aukerak. Eta estaturi gabeko nazioaren inguruan baino, segurazki estatuaren inguruan izango lirateke mugikortasun sozialerako aukera handienak. Hori oso azkar aipatuta. Bigarren ideia bat, edo bigarren gai bat izango litzateke imigrazioaren egokitzapenarena, integrazioa, hainbat hitz erabilitzakegu, eta hor kontuan eduki beharko litzateke edo behintzat azpimarratu nahiko nuke, bueno, eztabaida handia da, hainbat eredu daude, hainbat teoriko eta bar, baino hor kontuan eduki beharrekoa da azken finean ari gara harreman asimetriko batez. Harrera gizartea eta kanpotik datozenen artean. Kontuan edukita ez garela bi kolektiboz ari. Harrera gizartea ez da homogeneoa eta kanpotik datozenak ere ez dira talde homogeneoa. Askotarikoak dira. Baina bi eremu hauen arteko harremana asimetrikoa da, botere posizio desberdinetan dauden enean. Eta gainera eremu sozial guztiei dagokion prozesu batez ari gara. Eta hemen daukagu joera kultura hitz egiteko, hemen dago joera imigrazioari buruzko, ez hemen Euskal Herrian, imigrazioari buruzko azterketa askotan dago joera kulturaz bakarrik hitz egitea, edo eremuaren arabera erlijioaz, eta bar, bale? Beraz, kultura importantea da, baina etorkinen edo imigrazioaren egokitzapena, integrazio eta bar, ez dagokio bakarrik kulturari. Baina, bigarren ideien jartzen dudan moduan, kultura aniztasunaren edo multikulturalismoaren gaia azpimarratzen da azken aldean eta bere garrantzia badauka. Izan ere, imigrazio berria, zari bagara, batez ere Hego Euskal Herrira 2000-tik aurrera iristen den hori, egia da, kultura aniztasunaren aldetik gai berriak ekartzen dizkigula Euskal Herrira, edo eztabaida berriak edo kontutan hartzeko kontu berriak. Horrekin batera, etorkinen imigrazioaren egokitzapenaz hitz egiten badegu, hor amaitzeko azpimarratu beharko genuke estaturik gabeko nazioaren eta estatuen arteko desberdintasuna. Integrazioa hitz egiten dugunan nonbaitera integratu nahi da etorkinen kolektiboa. Multikulturalismoa hitz egiten badugu eta onartu nahi badira desberdintasunak, onarpen hori nonbaitetik abiatzen da. Eta beraz, importantea da kontutan eukitzea onarpen hori zeinek egiten duen edo integratu beharreko ere hori zein den. Eta hor beraz, estaturi gabeko nazioak ahultasun egoera batean daude. Estatuak bultzaturiko nazio proiektuak ez dira nazionalismo moduan hartzen, normala da, normaltasunaren barruan desarroiatzen dira, eta beraz, askoz egoera errezagoan edo eraginkorragoan egongo lirateke beraien nazio proiektua edo beraien egitasmoa garatzeko baita ere imigrazioari dagokionez. Bueno, ondoren aipatuko dudan moduan. Izan ere, ja pixkat zehaztuta imigrazioa eta Euskal Herriko estatuan ideia batzuk azpimarratu aldera, berez kapituloan hori lasaitasuna handiagoz aipatzen da, baina aipatu nahiko nituzke aurkezpen honetarako bi ideia. Alde batetik, estatu berrirako edo Euskal Herriko estaturako imigrazioari dagokionez indargune bat azpimarratu nahiko nuke eta ahulezi bat, bestein badaude eta bueno, gero atera daitezke beste batzuk. Indargune moduan edo kontutan hartzeko gai moduan, nire ustez importantea da abertzaletasunak edo euskal nazionalismoak gai honetan eduki duen bilakaera. Denok irakurri dugu edo ezagutzen dugu, entzuten dugu, azken finean euskal nazionalismoa jaiozela imigrazioaren kontrako mugimendu moduan, bai ez dugu horretan sakonduko, baina imigrazioaren kontrako jarrera garatu zuela,
baino, 20. Mendeko erditik aurrera, ezkerti hartasun, ezkerreko jarrera bat hartzarekin batera eta bar, aldatu zuen posizio hori, bilakaera konplexu batean, eta berez, etorkinen integrazioa bilatzen hasi zen abertzaletasun azken hasieran etaren inguruan sortutako ezkerreko abertzaletasuna eta gero ondoren euskal nazionalismo osoa. Beraz, bilakaere hori importantea da, 60 eta 70-eko hamarkadatik aurrera euskal nazionalismoa edo abertzaletasuna bilakatzen delako etorkinak bere proiektura erakarri nahi dituen mugimendu batean. Hori importantea da, kontutan hartzeko immigrazio berri horren aurrean edo hori aztertzeko abia puntu hori azpimarratu daiteke. Horrekin batera, Euskal Herrian esperientzia badago immigrazioari dagokionez. Naiz eta estatu beraren barruko, ego Euskal Herria zari naiz, estatu beraren barruko migrazio batez aritzen garen, baina esperientzia hori egon badago. Eta ahuleziei dagokionez, ahulezia bat izan daiteke edo azpimarratu daiteke, azken finean esaten badago, integrazioa zari bagara, zertara integratuko den immigrazioa, edo onarpena zari bagara, zeinek garatuko duen, edo nundik abiatuko den onarpen hori, printzipioz gure erantzuna hemen, mintegi honetan izan daiteke euskal kulturatik eta euskaratik. Baina horrek, pragmatikoki begiratuta, muga argiak ditu, Euskal Herriko gizartaren 90%, edo 90%-etik bera, delako euskalduna. Beraz horrek muga argiak ditu, horrek sortzen dizkigu arazo batzuk. Gero pentsatzen dut agertu daitezke. Eta beraz amaitze aldera igual ez eta hain motza egin azkenean. Azken finean immigrazio berriak anistasuna dakar. Esan dugu, azpimarratzen da beti kultura, ez da bakarrik gai kultural bat, baino kontutan eduki behar da ere kulturari dagokion gai hori. Orduan bidea edo amaitza aldera alde batetik esango nuke euskal estaturako bidean edo estatua lortu nahi duen mugimendu horrek edo estaturik gabeko nazionalismo horren egin beharra izango litzatekeela edo dela estaturik gabeko nazionalismoaren eta emigrazioaren arteko harremana sortzea, harreman politikoa eta bar, eta beraz naziotasunaren eremuan hasierako banaketa hori kontutan hartuta, naziotasunaren eremuan hariko ginateke. Egia esan immigrazio berriarekin agian ez da gehiagin landu hau, eta agian azken aldean desenterantzen hasi da. Esan nahi dut, orain arte, orain dela urte gutxe arte, gai hau, honi ez zailo, agian garrantzia gehiagin eskaini, baina azken urte gutxi hauetan bai ekimen berriak egiten ari direla. Eta bigarrenik eukiko genuke euskal estatuan ja aurrera begira, izango litzatek ez da bat ja etorkizunera begira, ez dakit ez da hori orain emateko egoeran gauden, baina azken finean lehen aipatu dudan bezala anistasuna hitz egiten badugu, anistasun horren gunea zentrua zein izango litzateke. Anistasun horren gunea da normaltasuna, zarantzan jartzen ez dena. Erresuma Batuan, Inglaterran, kultura inglesa. Inork ez du multikulturalismoa hitz egiterakoan kultura inglesaren kokapenaz da zarantzan jartzen. Zein izango litzateke egoera hori Euskal Herrian. Euskal kultura, euskara, bai. Beraz, hori ezagatu edo kontuan eduki beharko genuke. Eta horrekin batera, herritarren arteko lotura zeren araberakoa izango litzateke eta bueltatzen gara lehen egon den eztabaidara. Herritarren arteko lotura hizkuntzak beteko du edo helburu politikoak beteko du estatuarekiko leialtasunak eta bar. Beraz, ja, sartuko ginateke naziotasunaren eta herritartasunaren arteko harreman batean. Esan dudan bezala dela maitzeko galderak eta zalantzak gehiago ziurtasunak baino bueno, kontutan hartu beharreko edo aurrera begira landu beharreko eta aurrera ikusten da, nik uste dut ja konturatu garea landu beharreko gaia dela izango litzateke pixkat immigrazioaren papera bai euskal estaturako mugimendu horretan eta bai estatu hori lortzen dugunerako